Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, amen. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki jauna, Kristo erruki jauna, erruki dakigula, jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik, eraman gaitzala betiko bizitzara, amen. Egin dezagun otoitz. Jainko jauna, ondasun guztien iturria, entzun arren gure eskariak, eta iguzu zugan inspiratuta zuzena dena beti pentsa dezagula, eta zure laguntzaz bete ere bai. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko tarrege bizi baita gizaldi eta gizaldietan, amen. Erregeen lehenengo liburutik. Egun haietan, Akab erregeak Israeldar guztiei dei egin zien, eta Baalen profetak elkartu zituen Karmel mendian. Orduan Eliasek herriarengana gerturatu eta esan zion, noiz arte, ibili behar dezue doinu bitara dantzan. Jauna baldin bada jainkoa, jarraitu jaunari, eta Baal baldin bada jarraitu Baali. Herriak ez zion ezer erantzun. Eliasek orduan, ni bakarrik gelditzen naiz jaunaren profeten artetik. Baalen profetak berriz 250 dira. Ekarri ditzatela bitxekor. Aukeratu dezatela hoiek bat. Zatitu eta ezarri dezatela egurraren gainean, baina surik eman gabe. Nik gauza bera egingo dut bestearekin. Egurraren gainean ezarriko dut, baina surik eman gabe. Zuek dei egin zuen jainkoari, eta nik jaunari egingo diot dei. Sua bialduz erantzuten duena, hori da egiazko jainkoa. Herri osoak erantzun zuen, edarki esana. Orduan Eliasek esan zien Baalen profetei, aukeratu zazue txekorra eta prestatu zuek lehenengo, zuek zerateta ugarien. Egin dei zuen jainkoari, baina ez surik eman. Hartu zuten bada, eraman zuten txekorra, prestatu zuten eta goizetik eguerdira Baali deika aritu ziren esanez. Baal erantzun, anetzen ordea izan inongo ahotsik, ez da erantzungo zuenik ere. Dantzan zebiltzan, egin zuten aldarearen inguruan. Eguerdian, burla egiten hasi zitzaien Elias esanez. Egizue dei ozenago, jainkoa da eta oso lanpetuta egongo da, eta alde egin beharra izango zuen edota bidaian izango da. Behar bada lo egongo da, eta esnatu beharra izango du. Haiek orduan, oihu handiagoak egiten zituzten, eta oizenez, ebakiak egiten zizkieten haien buruei ezpataz eta eztenez odola isurtzeraino. Eguerdi ondoren, haien profeta trantzean jarraitu zuten, arratsaldeko oparia eskaintzeko ordura arte. Baina etzen ahotsik izan, ez da erantzun arrastorik ere. Orduan esan zion Eliasek herri osoari, gerturatu zaitezte nigana. Herri guztia gerturatu zitzaion, Eliasek desegina zegoen jaunaren aldarea berreraiki zuen. Hartu zituen 12 harri, Jakoben, jaunak Israel izango duzu izena, esan zion haren semeen leinu bakoitzeko bana, eta harri haiekin aldarea eraiki zion jaunari. Aldarearen inguru guztian erretena egin zuen, 2 lakari betekoa. Antolatu zuen egurra, txekorra zatitu eta gainean ezarri zuen. Gero agindu zuen, bete urez 4 ontzi eta isuri erre opari gaiaren eta egurraren gainera. Hala egin zuten eta esan zien bota berriro ere, eta horrelaxe egin zuten.
Gero esan zien, bota hirugarrenez eta hirugarren aldiz gauza bere egin zuten. Eta han zijoan ura aldare inguru guztian erretena betetzeraino. Arratsaldeko opari eskaintzeko orduan, Elias profetak aurreratu eta esan zuen, jauna, Abrahamen, Isaaken eta Israelen jainkoa, adierazi ezazu gaur, zu zerala Israelen jainkoa, eta ni zure zerbitzaria naizela, eta zure aginduz egin ditudala gauza guzti hauek. Erantzu idazu jauna, erantzun, ikusi dezala herri honek, jauna, zu zerala jainkoa, eta zuk bihurtu araziko dituzula haien bihotzak zuregana. Orduan jaunaren sua jetsi zen eta dena iruntzi zuen. Erre opari gaia eta egurra, baita harriak eta errautsa ere, eta erreteneko ura lehortu egin zuen. Hau ikustean herri osoa lurreraino uspeztu zen esanez, jauna da jainkoa, jauna da jainkoa. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guztiak egin alaitxu haren naia zoazte pozikaren gana gora eta gora ari kanta. Kanta jaunari lur guziak egin alaitxu haren naia. Jauna, zuekin eta zure espirituarekin Jesu Kristoren evangelioa San Mateoren liburutik, haintza zuri jauna. Aldi hartan, Jesusek esan zion jendeari, ez uste izan Moisesen legea edota profeten esanak baztertzera etorri naizenik. Ez naiz baztertzera etorri, haien betera eramatera baizik. Benetan diozuet, zerulurrek iraungo duten bitartean legearen letra edo zeinurik txikienak ere ez du baliorik galduko guztia bete arte. Beraz, agindurik txikienetako bat hautsi eta hausten irakasten duena, txikiena izango da zeruetako erreinuan. Bete eta betetzen irakasten duena berriz, haundia izango da zeruetako erreinuan. Jaunak esana, eskerrak zuri jauna. Labur-labur, gaurko lehenengo irakurgaia luze xamarra baizan, hain zuzen ere Elias profetarena, zenolako konfiantza jangoikoarengan, zenolako adorea, gaineko guztien aurrean jangoikoaren izenari eta jangoikoaren legeari eutsi nahi izan zion eta jainkoak saritu zuen bere konfiantza hura. 950 profeta zituen bere kontra, Baal jainko faltsuari edo halako berak zauzkaten irudiaiei adorazioa eskaintzen zietena. Eta berak Israelgo jainkoa, Abrahamen jainkoa, eta Isaaken jainkoa, eta Jakoben jainkoa aipatu zuen, eta konfiantza hori saritu izan duzen. Eta gaurko evangelioan gauza bat bakarra aipatu nahiko nuke. Eta da, Jesusek askotan esaten digu, ez zela etorri legea kentzera. Ez zela etorri legea baztertzera. Moisesen legeak balio handia zeukela, jainkoak emana baizen. Baina, bai esaten digu, etorri izan zela legea betetasunera eramatera, osatzera bezala. Hau da, batez ere, Jesusek, eta labur-labur esan da, esango nuke alde batetik nahi zuela bere garaiko jendeak, eta haiekin batera guk, entenditzea bere legea ez dela dena berbera. Hau da, esan genezake, lege guztik edo arau guztik
ez daukate garrantzi berbera. Hau da, badaude batzuk, bestek baino importanteagoak direnak. Eta batez ere, importanteena maitasuna. Hori da, Jesusek erakutsi nahi diguna. Ez duela berdin balio, ez duela berdin balio eskuak garbitzea, edo izorian zegoenari laguntzea. Ez daudela maila berean, ez dela gauza bera pertsona bat hiltzea, edo egunen baten pixka sarre egotea. Zea diferentek daudela alde batetik hori, eta bestetik Jesusek halako ulermen sakonako bat ekarri nahi du legearena. Ez dela bakarra araua, baizik eta arauaren espiritua zertarako dagoen, eta berak ekartzen du mentalidade berri bat. Egia da pixkat aldatzen duela, baino ez hautsiz, ez baztertuz, baizik eta betetasuna, osotasuna legeari emanez. Egin ditzagun orain gure eskariak, eta gaurko egun honetan eskatuko dugu batez ere egiaren bila dabiltzan guztien alde. Arki dezatela egia, eta egia aurkitzearekin jainkoarekin ere topo egin dezatela. Ama maite Maria, egi guzu lagun, zure bitartez Jesus ikusi dezagun. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan, jainkoak goresteko eta gizona salbatzeko. Begira atseginez, jauna, guk egiten dizugun eskaintzari, eta zuretzako atsegina izan dadila, eta guretzako maitasunaren adierazgarri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Amen, jauna zuekin eta zure espirituarekin gora bihotzak, jaunagan dauzkagu eskerrak jangoiko gure jaunari, egokida eta zuzen, egokida bai eta zuzen, non nahi eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, eta guztiz, santu, jangoiko guztidun betiereko horri Jesukristo gure jaunaren bitartez. Bera da zure hitza, beronen bidez egin dituzu diren guztiak, bera biali dezu, salbatzaile eta erosle, Espiritu Santuaren egitez gizon egina eta Birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santu bat irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen eta heriotza ezereztuz nagusi agertu piztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin guk ere zure ospe eta aintzak goresten ditugu bihotz batez kantari. Santu, santu, santua, diran guztien jainko jauna, zeru lurrak beterik dauzka, zure dizdirak, osana zeru goienetan, bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri, santu egizkizu bada, ogitardo hauek zure espiritua isuriz Jesukristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzeran zijoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok ontatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afalondoan berdin kaliz harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztio kontatik. Hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena.
egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa, eta piztu zerala jauna, zu berriz etorri arte, hau dugu hau berri ona. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz biziaren ogia eta salbamenaren karizan eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sarbitzari onartu gaituzulako eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza, eramazu meitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Carlos gure hartzaiarekin eta Eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak, harritzazu zure aurpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, guk guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan, zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta hitza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Amen. Salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun gure aita zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egunotako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, eta ez guten taldira eraman, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi gaitezen, eta estuadietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorriko den zai gaudela, zurea dezu errebetza, zureak ospeta indarra, orain eta beti. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen, begira zure Elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman batasuna errege bizi baizera, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, eta zure espirituarekin, emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotsa zuk kentzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pakea. Ona hemen jangoikoaren bildotsa, ona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez naiz inor, zu nere etxean sartzeko, baino esan zazuitz bat eta sendatuko naiz. Egin dezagun otoitz. Errokizko aita, zure espirituaren indar osatzaileak sakramentu honen bidez gure gaitzetatik garbi gaitzala eta onaren bidetik gira gaitzala. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, amen jauna zuekin eta zure espirituarekin bedinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak, amen. Zoazte, jaunaren pakean, eskerrak jangoikoari. Izan zaitez beti, Jesus maitea, gure bihotzaren jaunda jabea. Ez dago zerura beste biderik, Jesusen bihotza bezelakorik. Izan zaitez beti,
Jesus maitea, gure bihotzaren jaun da jabea.